da jokua, jarri txupeteak, jarri seguroak. Urdinak irabazi dute, 2 puntu txupeteak eta seguroak. Ander la hostie. Sasoian, ¿Y Jausiais? Hoy Julia Mura, defensa pero contando, Etorri honeak adana, mesedez. Nik izutzen duen, hor zeugen bitarti dikurritzen txeko hori. Hartuko txu, momentu maten, hartu eta sartzea zuen. Nire nu jauzi da. Zeinek hartu xo? Zeinek zazta Zela zinara kendu. Ez, jarri hobeto. A ber. Ni namentaren de jola juntan, Ni txabalatik urtein baina, Ni horiatik falten jo. Bueno, esplikatze dizuet oraingoan zein da helburua. Helburua zein da? Bai, bueno, orain esplikatuko diegu. Rambo, venga. Tiempo que he hecho. Esa hitzean. Garratxikotan, no? Zer bat txisto? Rambo l'insumiso. Bueno, entzun pizka bat. Helburua, entzun. Zein da helburua orain? Helburua da, ikurrina hartu eta aurkako taldearen sarreran ustea. Bai, orduan, grisak hemen hasi behar zarete eta ikurrina urdinak ateatzen dien lekuan utzi behar duzue. Lortzen baduzue ikurrina eramatea beste ekipo guztia edo beste aurkako guztiak hil gabe, 3 puntu. Bestela, puntu bat, bai? Hau bezala, baina orain beste aldean utzi behar duzue. Bestanak eliminatzen eta... Kontra inguxo.